Aztertuko dugu orain zeintzuk diren, irudimintxoko sin infinitu esferiko baten autofuntzioak. Bueno, honetan daukau energia potentziala, hause dugu, da zero, ba, a erradioa duen esfera baten barruan, eta infinito esfera horren kanpoan. hementsa txaukau esfera hori, eta kanpoan infinito dugu, eta infinito bat dugu, orduan, no, badakigu, uin funtzioa hortxe, Ba, terrik horrez, jarriko dugu RK L, zakarpen erradiala, bat errik horrez, zero izan behar du. Bueno, hau ebasteko, zer ez, daukagun simetria esferikoa dala eta orduan, koordinatu esferikoak egokiak dira hauek deskribatzeko. Eta horretarako, ba, badakigu, ba, izango dugula, guin funtzioak izango dutela R, N, L, eta harmoniko esferikoak, L karatu LZ eta Hamilton daruena dibereko autofuntzio horiek, eta funtzio hauek bete behar duten ekuazioa, parnek dagoen energia potentziala nuloa denez badakigu zein den, da partikula askiak betetzen duen ekuazio berdina. Beraz, zuzenean jardezakigu zeintzuk diren uin funtzio hauek, Uin funtzio horiek dira bezaleen funtzio esferikoak ze hau betetzen duten ekuazioa berdina dalako. Orduan, zuzenean, ja esan dezakegu, uin funtzioet daukaten adirazpena dala e, partikula asketik zuzenean atera hitzakegula. Zenbaki kuantikoak hor garatu genuen bezala KL eta M izango ditugu, Esferaren barruan daukagun adierazpena dira bezelen funtzioak KR barkatu KR eta onde ikusten beselen fun... L ordeneko bezelen funtzio esferikoak on aldagaiak K bider R dugun bider harmoniko esferikoak eta kanpoan 0 izan behar dugu hauek izango dira esferaren barruan eta 0 esferaren kanpoan Hori bai, mugabaldintza bat aplikatu behar dute, edo bete behar dute. Zein da bete behar duten mugabaldintza? Ba, uin funtzioa jarraitu izatearena. Daukau energia potentziala infinitoa den eskanpoan ezin dugu eskatu, e, ba, momentua jarraitu izatea. Bakarik, uin funtzioa jarraitu izatea. Bueno, uin funtzioa jarraitu izatea eskatzen bat diogu, orduan horrek esan edo, erre berdinan, berdinak izan behar direla, orduan hau daukagula. Hau berdin, izan behar dugula. Hau da, bete behar den muga baldintza. Ta baldintza honetatik, kak, BTB-ar dituen balioak, aterako ditugu. Eta balio horretatik, K hori, zuzenean, energiarekin lotuta dagoenez, energia partikulaskean genuen bezala, ez? Energia hori h barra karratu, k karratu, zati bi M dugunez, Orduan hortik atera ezak egu, zeintzuk diren, energien balio diskreto horiek. Oran, bakarrik egin duguna esan da, kasuetan da, zuzenean aplikatu dugu partikula askean ditugun, lortu ditugun emaitzak, ze esperaren barruan partikula askeari dagokion ekuazio betetzen dalako. Kanpoan ez, kanpoan zero da, eta horretarako aplikatzen dugu mugabaldintza hori. Kampuan, mentxe gainaza horretan, bi aldeetan dauzka unu funtzioak berdinak izan behar dira, funtzioa jarraitu izateko eta hortik ateratzen dugu baldintza haus. Orokorrean baldintza hause aplikatzea, emedik ateratzeko karen balioak diren oso zai izaten da. Oso zai izango da, izatez, genienetan, numerikoki bakarrik posiblea da ebastea. Kasu batzuetan, bueno, kasu batzuetan, ele berdin zero denean, bueno, zeo zer bai egin dezakegula. Hau da, dibidez, mugabaldintza hori aplikatzen badugu L berdin 0ren kasurako, orduan daukaguna zera da. E, J, C, L berdin 0 ordeneko beselen funtzio esferikoa eta kasuetan goratzen baduzu da sinu ka A sati K A izan berda berdin 0. Horrek ze izan edu ka, ka, A izan berda la berdin N biderpi. Beraz, karen balio posibleak dira, n pi zatia. Eba, da, dimentsio bakarrean atera genituen berdinak. Hortik atera dezakegu zeintzu diren, posibilak diren n eren balioak, energiaren balioak, eta energia era honetan definita dagoen ez, energien balioak dira, h barra karratu, pi karratu, n karratu, zati bi, m, a karratu. Hauek dira, ateratzen diren, energien balioak, baldin eta hori bai L0 denean. Eta ikusten baduzue, eh, hauek dira potentz, dimentsio bakareko potentzialo osinean lortu genituen autofuntzioen berdinak. Eta nolabait logikoa da, se L0 denean ez daukagu energi zinetiko orto radiala. Bakari daukagu energi zinetiko radiala, ez da? Erren horabidean doana eta hori efektiboki dimentsio bakarreko higidura dugu, energi zinetiko orto radiala ez badugu. Eta horregatik ateratzen dugu emaitza berdin horiek. L0 ez denean, orduan ez. Orduan ja, irudimintxuko igidura dugu, zenergi zinetiko ortorra diala ere dugulako, ez? Eta, kara, horren ekarpenak ere kontutan hartu behar ditugu, eta horretarako egin behar duguna da, bezeren funtzio esferikoa anulatu, L0 diferentea denean. E, baina esan dugunez hori numerikoki egin behar dugu. Kasunetan aztertu dugu potentzial, osin infinituaren kasuan. Potentzialo sin finitua bada. Bueno, orduan kanpoan ez, kanpoan ez da zero izango. Barneko adirazpena berdin izango dugu, baina kanpokoa ez dugu zero izango. Orduan, kanpoan izango duguna ateratzeko, ba, nire ustez nahiko erraz imaginatu dezakezu ez zein izango den, eh? Hemen K, L eta M zenbaki kuantikoak izango ditugu barnean berdin geratzen zaigu. Daukagu L ordeneko e, bezelen funtzio esferikoak. Eta barne kanpoan, hori bai, hori da barnean, eta kanpoan daukagu biak ditugu posibleak. Bezelen eta noimanen funtzio esferikoen kombinazio linealak ditugu. Eta karen balioa diferentia izango dugu. Hementxe K bat, Eta kanpokoa izango dugu K-biren bat. Hau da, hemen txe, daukagu, alako J-L-K-B-R-G-B noimaren funtzio esferikoa. K-B-R. Bider, harmoniko esferikoak. Baldin eta kanpoan esate baterako daukagun V0 badugu eta energia V0 baino handiagoa badugu, orduan hemen txagertzen diren K bi hori, ba izango dugu erro, bi e minus V0 H bar. Bueno, torduan ateratzeko A eta beren balioiek, Kar, horretarako egin behar duguna da, bueno, beste konstante bat izango denuken, orduan mugabaldintzak aplikatu behar ditugu, uin funtzioa jarraitu izan behar dala, momentu lineare jarraitu izan behar dugula, hori bai, gauzak, pixka bat gehiago, zailtzen dira, eh, kasu horretan, baina prozedura, hau izango ditzateke. Orduan, zentatu gaitezen, mentxe genuen, gure hasierako erronkan, gure hasierako erronka izan da, irudimentzeko potentzial, osin, infinitu aztertzea. Kasunetan ikusi duzuenez, oso erraza izan dugu, ze baliagarria izan dugulako, partikula askearen, askearen kasurako atera autofuntzioak. Hori bai, kasunetan, ba, aplikatu behar izan dugu, zein den gure mugabaldintza eh, erre berdin an. Eta horrek ematen digu, emango liguke, ze izatez numerikoki astertu behar dugulako, edo zein baterako zeintzu diren ba, energiaren eh, autoalioak. autobalioak.